Eskerrik asko hiruroi. Azokan parte hartzeko gonbidapenari erantzuteagatik eta aipatu ditugun galdera potolo horiek jendaurrean erantzuten ausartzeagatik. Josemi Aiartza Deiko zuzendari nagusia da, Jon Enolte Asleko zuzendaria eta Urtzi Uribe Etxebarria Mondragon Unibertsitateko ikerlaria. Beraz, eskerrik asko hiruroi eta Josemi zurekin hasiko naiz, fabrika proiektuaz galdetu nahi dizut, martxan eta Leister gainera nobedadekin, potoloa izan liteke hasteko modu ere, baina ez zaiguzu zer den fabrika hasteko. Ez dakit zenbat denbora daukadan. Labur, badakizu, gero erlojua ere, hori ez da, hori... Labur, jarraituko dugu sakontzen, lehendabizi egunon guztioi, eta nik ere eskerrak eman, bai Euskarari, gaurko ekitaldionetara gonbidatzeagatik plazerra da, hemen egotea. Fabrika proiektu berri bat da, fabrika alde batetik eraikina dago, fabrika eraikina datorren urtarrilean martxan jarriko da, eta fabrika da, kultura fabrikatzeko toki bat. Hola oso labur bilduta, ez? Fabrika da errendimendu altuko zentru bat, hau da, entrenamendu zentru bat da, adegitik daramagu 10 urte kultura berri bat sustatzen, bultzatzen. Lehen aipatutako hainbat gaiekin oso lotuta dagoena, eta fabrika dator nolabait kultura berri hori egiteko tresna plazaratzeko aukera bat ekartzen du, ezta? Askotan hitz egiten da kulturataz, asko hitz egiten da, eta egin behar da, ezta? Hori martxan jarri behar da gu bultzatzen ari gana bez kultura berri hori, ezta? Eta fabrika azken finean dator kultura berri hori martxan jartzeko tresna bat izatera, ezta? Kultura berez malore ukiezin horietako bat da, baina diozun bezala, ukitzeko moduko espazio batean ere gauzatuko dena. Espazioa nolait edukiontzia eta edukiera kultura bere izango da. Izango dugu aukera, gero xietasun gehiago ere eskatzeko behintzat. Jon Enolte esan bezala Asleko zuzendari nagusia. Galetu nahi dizut Asleren egin beharraz, Asleko enpresen ereduaz, eta bereiziki joan den astean irakurri nuelako, prentsan egin zizuten elkarrizketa batean, Asleko enpresen artean negoziazioak egitea errezagoa dela, beraz adostasuna eren errezagoa dela, beraz konfliktibitatea bajuagoa dela, eta iradoki zidan ereduak baduela lotura argia ongizatearekin, eta ulertzeko denez, lehiakortasunarekin, beraz, Asle zer den azaldu iguzu, horrekin lotuta mesedez. Indartsu hasi zara, Pilar? Bai. Behar dut, honen guztioi, eta besteek esan duten bezala, eskerrik asko, gonbidapenagatik, esan behar dut euskeraz dela nire ama hizkuntza, orduan esfortzua egingo dut, alik eta hoberen ulertu nazazuen, baina, Asle, ez dakit ezagutzen duzuen Asle. Asle da lan sozietateen eta enpresa partekatuen elkartea, eta gure lan eremua edo da Euskadi. Euskadin 3 lurraldetan egiten dugu lan, eta 3 lurraldetan dauzkagu lan sozietateak eta enpresa partekatuak. Zein da gure ezaugarri nagusiena, naiz eta enpresa merkantilak izan, Sociedad Anónima edo Limitadak ezagutzen dituzuenak, gure kasuan edo ezaugarri garrantzitsuena da jabetza langileen eskuetan dagoela. Ez da izan behar 100%, izan daiteke, bazkide kapitalistak izan ditzakegu, baina langilek badaukate gehiengoa, eta honek badauzka beste ondorio batzuk, adibidez, enpresaren estrategian, enpresaren ildoak markatu ditzakete, eta hor zerbait esateko eskubidea daukate, eta hori izan dezakegu enpresaren izaera aldatu egiten duela. Eta esaten ari naiz hau, bizpizka bat galdetu didasunarekin lotzeko, Zergatik esaten nuen hori pasadan egunean?
nik uste dut denboran zehar eta azken urteotan zehar ikusi eginda gure kasuan konfliktibitatea txikia dagoela. Hori ez du esan nahi arazorik ez ditugula, baina arazoa txikiagoak direla. Zergatik, langileek enpresaren parte izanik, batzordean, Consejo de Administración hortan parte hartu egiten dute, langileek aukeratu egiten dituzte beraien ordezkariak batzorde honetan, eta horrek esan nahi du langileek badaukatela informazio askoz gehiago. Informazioa garrantzitsua da enpresetan. Informazioaren bitartez, enpresaren erronkak, enpresaren giltzak, esango nuke zeintzuk diren estrategia, epe luzerako estrategiak ezagutzen dituzu, zeintzuk diren inbertsio planak, zeintzuk diren kudeaketa plana, eta askotan informazio hau eukinda askoz errezagoa da ulertzea zergatik hartzen diren erabaki batzuk eta zergatik ez. Eta orduan, zuk negozazio batera zoazenean, adibidez, langileen errepresentanteekin, askoz errezagoa da azaltzea betu, hau ezin da horrela izan, ze enpresak beste erronka batzuk ditu eta epe luzerako inbertsio batzuk egin behar ditugu eta horretan askoz errezagoa da akordioak heltzea eta honek posibilitatzen du gatazka txikiagoak edo gutxiago egotea. Eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela. Ereduak beraz erreztu egiten du parte hartzea eta parte hartzetik, printzipioz, helduko diogu, seguro buelta gehiago dituela gaiak. Urtzi, Euskal enpresetan langileen parte hartzeak ongizatean duen eragina da zuk ikertu duzun gaietako bat, eta bistan denez, horixe, gaurko jardunaldian bete-betean sartzen gaituena. Ondorio nagusiak behin azaltzea eta partekatzea eskartu nahi dizut, mesedez. Bale, labur. Lehenik eta behin adiraztea ikerketa honen jatorria 2016 urtean, Foru Aldundian, abian martxan jartzen den egitasmo batetan dagoela. Egitasmo horren ondorioz jasotzen dugu lagunketa bat 2016-2019 urteen artean, Gipuzkoan jasotzen dugu lagunketa nahiko esanguratsua, 6 sektore estrategiko jasotzen dituena, 1.800 langile inguru dia inkestatuak, 333 antolakuntza ezberdin, eta benetan adirazgarria esanguratsuena dena, berritzailea dena da, nolabait ere Gipuzkoako errealitatea hain konplexua eta hain aberatsa izanik, interesatzen zaigula Gipuzkoako errealitatea bere baitan jasotzea. Horrek ze esan nahi du. Guk azkar esaten duguna da fededunak eta ez fededunak jasotzen ditugula. Hau da, nolabait antolakuntzen zuzendaritzara bidaltzen dugu eskutiz bat adierazi zein dan ikerketa honen helburua, hain zuzen ere parte hartzeak hiru praktika nagusien bitartez zein eragin daukan pertsonen ongizatean eta enpresaren errentagarritasunean, eta hartara, gehiengo baten erantzuna baiezkoa izan arren, badago hor nonbait, guk ez fededunak bezala adierazten ditugun beste antolakuntza batzuk. Hain zuzen ere, pertsonen ongizatean interesa azaltzen ez duten beste antolakuntza batzuk. Edozein modutan ere guk guztiak jasotzen ditugu. Hori zer da egiten duguna, ondoren, Aitziberola lankideak komunitate zientifikoaren izenean zein da gure erronka, aurrekoan Javierri entzuten nion galderak ditugu. Eta galdera hauei erantzuna eman nahian ikerketak. Gure ikerketa empiriko bat. Eta orduan gurutzatzen dugu pertsonen parte hartzea edo hauek adierazitako parte hartzen maila, 3 praktika nagusi horien artean, eta beraiek azaltzen duten ongizatea. Eta ongizatean urtzen dugu asebetetze maila, konpromesua eta konfidantzaren bitartez. Hori ondoren egiten duguna da gurutzatu datu fase finantzieroetatik ateratako edo eratorritako adierazle ekonomiko finantzieroekin. Hain zuzen ere, EBITDA pertsonako produktibitatea zuzenean. Eta zeintzuk orduan dira emaitzak, ezta?
emaitzak argi eta garbi esaten diguna da, kudeaketako parte hartzeak, hau da, pertsonei, langilegoari, autonomia ematea, erabakietan parte hartzea sustatzea, informazioa partekatzea, erabat zuzenki erlazionatuta dagoela positiboki bai pertsonek adierazitako ongizatearekin eta bai enpresaren errentegarritasunarekin. Beste alde, jabetzako parte hartzea zuzenki erlazionatuta dago pertsonek adierazitako konpromesuarekin, bai, atxikimenduarekin. Eta aldi berean, bi praktika horiek, jabetzako parte hartzea eta kudeaketako parte hartzea, erabat osatzen dira produktibitatea bultzatu ahal izateko. Hau da, jabeak diren langileei ematen badiegu autonomia, ematen badiegu parte hartzeko ahalmena, ematen diegunean, partekatzen degunean informazioa beraiekin, nabarmen hori erlazionatzen da, EBITDA pertsonako adierazle ekonomiko hazkunde batekin, produktibitatearen areagotze batekin. Bi praktikak beraien kabuz areagotzen dutena baino areago. Bai? Hori izango litzateke... Nolabait, eragin biderkatzailea. Eragin biderkatzailea, osagarria, sinergia egiten dute beraien artean, argi eta garbi. Gaiari begiratzeko hiru modu. Bizi dugun egoera, ziurgabetasun egoera dela esaten baldin badizuet ez da inor harrituko, behin da berriz entzuten ari gara, eraldaketa hitza etengabe entzuten ari gara, maiz singularrean, eraldaketa, naiz eta eraldaketa asko diren, batera gertatzen ari direnak, eta eskatu nahi dizuet, itxanda hartu, nik eman gabe, nola ikusten dituzuen gure enpresak eraldaketen testuinguru honetan ze lehiakortasuna eta ongizatea aztertzen ari baldin bagara, inguruneko baldintzak nahi eta ez kontuan hartu behar ditugu. Enpresengandik gertu, oso gertu zaudete, egoera honetan nola ikusten duzue, gure burua, nun gaude? Bai, nahi zuen bezala, eraldaketak pluralean hitz egin behar dugu, ezta? Lehen komentatzen dugun, COVID-ak nola dan hori aldatu digun mundua, eta bazeuden eraldaketa batzuk COVID-an aurretik, eta jarraitzen dute eraldaketa horiek, adibidez, eraldaketa digitala, argi eta garbi, transizio ekologikoa, horiek biak aurretik zetozenak. Gero dago demografiaren eskasia, hori ere lehenagotik zetorren, badiru doain gehiago modan jarri dela, baina aspaldidanik zetorren zerbait da. Datu bat emango dut, Gipuzkoan adibidez, hurrengo 10 urtetan lan indarraren 25% jubilatu egingo da, ez? Leheno jubilazioez hitz egiten zenun, Jon, 25% hurrengo 10 urtetan jubilatuko dira, ez da? Eta ez daukagu pertsona nahiko, Gipuzkoan eta Euskal Herrian horri behar bezala erantzuteko, ez? Hor erronka oso potentea da. Eta dagoeneko ja pairatzen dira, erakunde guztiak oro har eta enpresak batik bat, ez? Gero beste eraldaketa bat da, belaunaldi berrien balioak. Hori ere bazetorren, baina egia da, pandemiakin hori oraindik gehiago behar da areagotu egin da, gehienok galdera asko egiten dizkigulako gure buruari, ez da? Behar da, galdera berri gehiago, ez? Eta gero daukaguna da, zuk aipatu dezuna, ez da? Ezjakintasun hori, ziurgabetasun hori, hori ere beti ere hortzegoen, baina orain askoz ere gehiago areagotu dena, ez da? Eta guzti horri erantzuteko, argi dagoena da gure erakundeak eta enpresak bereziki aldatu behar dutela erronka guzti horiei erantzuna emateko modua. Beraz, aldatu behar dugu gure kultura. Nola antolatzen garen gure erakundetan erronka berri guzti horiei erantzuna emateko.
Askotan aipatzen da, adibidez, zizne beltzak, ez? Zizne beltzak dira, bueno, batean, adibidez, COVID-a, ez da? Edo Errusiako gerra. Batean, datozkigun gertaerak, non, bueno, prestatuak agian ez gauden eta erantzun bat eman behar diogun, ez da? Eta gero dago, errinozero grisa deitzen dana, eta errinozero grisa da, gertaerak, aurre ikusten ditugun gertaerak eta gertatuko diren gertaera hoien errealitatea aurrean edukita ezer egiten ez dugunean, ez? Adibidez, aipatu ditudan erronka guzti horiek, aipatu ditugu eta hemen mahai gainean ditugu, ezta? Eta zer egiten ari gara, ezta? Behar bada ezer gutxi ari gara egiten, edo gehiago egin behar da, eta egin beharreko horretan, argi eta garbi ikusten dugun zerbait da, kultura aldaketa. Enpresen kultura eta erakundean oro har ditugun kultura aldaketak. Gure erakundeak kudeatzeko erregla horiek edo arau horiek aldatu beharrak daude, adibidez, erakunde oso burokratikoak ditugulako oro har, ez? Eta behar ditugu erakunde askoz ere efektiboagoak. Malguagoak. Bai? Ez bakarrik malguagoak, efektiboagoak, eta gehiago esplikatuko dut. Efektiboagoak zer esan nahi du? Efektiboak dago deitzen diogu efektibitatearen triangelua eta 3 ardatz ditu, ezta? Alde batetik emaitzak. Azken finean, erakunde guztiak bere helburuak, bere emaitzak dituzte, ezta? Bestalde pertsonak. Zenoski, helburu horiek eta emaitza horiek aurrera garatzeko, lehen aipatu da, eta Javierrek ere aurkezpenean galarraiak esaten zuen, pertsonak erdigunean, ez? Eta 3. ardatza da pertsonen arteko erlazioak. Edozein erakundeetan aurkituko gea beti pertsonekin elkarlanean zerbait egiteko. Hori beti aurkituko dugu. Enpresan, fundazio batean, elkarte pribatu publiko batean, kirol elkarte batean, beti ditugu pertsonekin elkarlanean emaitz batzuk lortzeko, ezta? Orduan, 3 ardatz horiek lantzen balditugu pertsonen arteko prozesuak eta emaitzak, orduan lortuko ditugu enpresa askoz ere eta erakunde askoz ere efektiboagoak, ezta? Eta horrek ekarriko dugu kultura berri bat, gauzak egiteko modu berri bat. Askotan jartzen dugu batzutan, pertsona ongizatea aipatu dugunean orain, badirudi pertsonetaz bakarrik ari gara hitz egiten. Eta Jonek esaten zuen, ez da? Ez, emaitzak edo pertsonak, ez, emaitzak eta pertsonak. Eta pertsonen arteko erlazioak emaitza horiek lortzeko. Ez da bakarrik pertsona individualaren ongizatea, baizik eta taldearen ongizatea. Eta taldearen ongizaterako hor daude erregela batzuk, lan esparruan bati bat ematen direnak, landu beharrekoak, bai pertsona eta bai emaitzak aurrera emateko. Eta horri guztiari guk erantzun bat eman digu bere garaian kultura berri baten proposamenarekin, eta kultura berri horrek eduki behar duena da helburu inspiratzaile bat, danok jakin behar dugu zertara gatozen egunero lanera, eta horrek inspiratu egin behar gaitu, goizean jekitzen garenean gustora joan behar gara lanea, ezta? Hori da bitzat aspirazionala da, ezta? Danok gustatuko litzaigukena, ezta? Lantoki horretan konfiantzazko eremu bat aurkitu nahi dugu, gure eguneroko hori lantzeko, konfiantzako esparru hori garatu behar dugu. Balioak lehen aipatu dira. Ez du balio edo zer gauza, edo zer modutara egitea. Balio batzuk eki barritugu, bakoitzak bereak, bere erakundeetan. Pertsonen ongizatea kontutan eduki behar dugu, argi eta garbi dago, ez? Pertsonen ongizatea ez baldin badugu erdian jartzen, konplikatua daukagu aurrera egitea. Lidergotza. Zen motatako lidergotza nahi dugu, ez? Lidergotza hori eraldatzailea izan behar da. Guzti honetaz, hitz egiten ari geran guztio hau garatuko duen lidergotza bat, ez? Parte hartzea, leheno urtek aipatu du eta argi eta garbi dago, kultura horretan parte hartze bat protagonista izan behar da, komunikazio efektiboa beharrezkoa da, edozein erakundeetan,
eta azkenik moldakortasuna. Egoera guzti hauei aurre egiteko moldatu egin behar da. Orduan, 8 palanka horiek laguntzen dute efektibitatearen triangulo hori nolabait maximizatzen edo nolabait maila altuenera eramaten, ez? Eta hori guztia egiteko, eta bukatzen dut, hori guztia egiteko fabrika jarri dugun martxan, ez? Fabrika da lekua guzti hori entrenatzeko. Entrenamendu pista, enpresetara eraman behar diren gaitasun horiek gero garatu ahal izateko eta... Ez bakarrik enpresetara barkatu, edozein erakundetara. Enpresetan nolabait izateko aztertu eta bizi izan dugun behar bat da, baina argi eta garbi daukagu mundu zabalean gaina, ez bakarrik Gipuzkoan edo Euskal Herrian, baizik eta mundu zabalean behar den aldaketa badela. Eta ez bakarrik enpresetan, baizik eta edozein pertsonak dauden edozein erakundetan. Aipatu duzu, eraldaketa horiek askoz lehenagotik eta horietako batzuk aspaldidanik aigara jartzen bai gainean, diagnostikoan neko ados egon gaitezke gero diagnostikoarekin zer egiten dugun, praktika dator. Eta praktika batzuk bintzat hemen ere badaude. Asleren kasuan, zuen enpresa eredua da, hain justu ere, horri erantzuten dion zera bat, eta parte hartzea ez da kultura berriaren 100%, baina bai osagarri palanka garrantzitsu horietako bat. Nola kokatzen, nola ikusten duzue zeuek inguruan dituzuen praktika horiek, eraldaketen fase honetan kapaz gara, diagnostikotik harago joateko, zer egiten dute asle ereduaren baitan dauden enpresak edo parte hartzea sustatzen duten enpresak. Zurekin hasita, Jone. Bueno, lehenik eta behin esan nahi nuke enpresaz gain nik uste dut eraldaketa hori gizarte osora heldu egin behar dela. Nik uste dut Jonek zerbait esan du nik berarekin ados nagoela eta da balioak aldatzen ari direla gizartean eta enpresak badira gizartearen islada bat, ez? Orduan nik uste dut hor erronka nagusia daukagula. Guk ikusten dugu ez bakarrik gizartean baita ere enpresetan lanean hasten diren jendean ikusten dugu edo pertsonetan baloreak aldaketa bat izan dutela, ez? Eta hori gizartetik dator, orduan nik uste dut ez bakarrik hezkuntzan, baizik eta etxean, familiarekin, lagunekin, gizartean oroar, nik uste dut hor erronka nagusia daukagula, ze baloreak aldatzen ari dira, eta gainera nik uste dut COVID-ak adibidez, zenbait balore, guk ados, hain ados ez gauden balore batzuk bultzatu dituela, ez? Adibidez, individualismoa, hor bakoitza beretzean, bakoitza bakarrik lan egiten, eta hor guretzako garrantzitsuak diren zeinbait balore batzuk bultzatu beharrean atzerakada bat bota dute, ez? Hori alde batetik. Kulturaren aldetik, Jose Mirekin ados nagoz, aipatu ditu 8 palanka, baina niretzako hau ez da diskurtso berria. Niretzako gure enpresa eredua betidanik bultzatu egin du ez bakarrik parte hartzea kapitalean, guretzako dela eraldaketa sakonena, baizik eta baita ere kudeaketan parte hartzea eta eguneroko kulturan parte hartzea. Nik esango nuke 8 palanka horiek garrantzitsuak direla, baina hain garrantzitsua, horiek bezain garrantzitsua dela lerrokatuta egotea. Pertsonak enpresarekin lerrokatuta egon behar dira. Enpresaren parte sentitu egin behar dira. Eta enpresa horren lehiakortasuna pertsona horien ongizatean nola da, influentzia edo inpaktu bat izango duela. Eta horretan ikuste dut jarri behar dugula energia, ez? Beti esaten dut, hau ez da trainera bat helburu batekin, baina gero, lortzen dugun helburua edo lortzen ditugun exitoak partekatu egin behar dira, bai. Ez bakarrik esfortzuak. Baita ere, lortzen duguna, ez? Eta nik uste dut hor, gure enpresek, oraindik gauza pilo bat egin behar dituztela, ez? Kultura lantzea lan ikaragarria da, etenik gabe egin behar dugun lana. Nik gogoratzen dut, pasadan astean, esan duzun bezala, gure 4. kongresua ospatu genuen, baina 2002an ospatu genuen beste kongresu bat, 2.
10 urtero ospatzen dugu kongresu hau, eta bigarren kongresua bere ardatza izan zen kudeaketan parte hartzea, eta lidergotza aldatzea, komunikazioa bultzatzea, transparentzia gehiago enpresetan. Hau da, kudeaketaren inguruan dauden elementu guztiak nola bultzatu izan zen kongresuaren helburua edo ardatza, ez? Orduan, denbora pilo bat daramagu honekin, baina egia da egunero egon behar dela hor. Eta horretan oso garrantzitsua da lidergotzak nola eramaten duen aurrera enpresa. Ez da bakarrik negozioa, ez da bakarrik emaitzak lortzea, baizik eta baitare kultura bultzatzea jarri behar da balantzan eta oreka bat bilatu egin behar da. Eta badaude lider asko, ez daudela honetan ez dituzte talentu hauek, zango nuke, ez dituztela kompetentzia hauek. Orduan, horretan ere, nik uste dut aurrera egin behar dugula eta saiatu behar dugula dauzkagun lidergotzak ere, hau, buruan izatea oreka bilatzea, hau da, negozioa eta baita ere kultura partekatua bultzatu egin behar dutela eta oreka bilatzen badugu, emaitzak lortuko ditugu. Nik uste dut horretan saiatu egin behar garela. Fabrikako solairuetako batean egon daiteke, ez da, lidergo eskola, ze, esaten ari gara ez dela bakarrik enpresa, edozein erakunderen lidergo edo gaitasun trebatze etengabe bat behar dela, aipatzen zenuen bezala, aspaldian hitz egiten ari garelako hainbat geiren inguruan. Parte hartzeaz noiztik ari garen hitz egiten eta noiztik esaten ari garen ezinbestekoa dela. Gero praktika, ez dakita inbestekoa den zure esperientziatik, nun ikusten dituzu euskal enpresak orokorrean? Bai, guk unibertsitate izateaz gain daukaguna da hartu eman estua enpresarekin. Enpresatik gatoz eta nolabait ere ikasleak izateaz gain, noski nola ez, enpresarekin hartu eman eskua eta izan ere esku hartze prozesuetan parte hartzen dugu. Ezinbestekoa da. Honek ez dauka atzera bueltarik. Aipatu dira hainbat gertakari azken urteetan bizi izan ditugunak eta hauek bultzatu digutenak hausnarketa sakon batetara. Eta gaur egun edo pertsonekin egiten dugu edo ez daukagu irtenbiderik. Bira, parte hartzeaz jardun izan gera, baina guk neurtu izan duguna da ongizatea dimentsio ezberdinetan. Tradizionalki ongizatea asebetetzen mailan neurtu izan da, konpromesu mailan, baina guk sartu nahi izan diogu ongizate soziala, nolabait ere konfidantza. Konfidantzaz jardun izan duten ere maikideek. Lidergoak daukan, hain zuzen ere, beraiek bai daukate aurrera pausoa erabakia lehenik eta baina hartzeko aldaketa horrerantz eta aurrera pausoa egiteko autua zintzotasuna eta trinkotasuna, Javierak aipatzen zuen ez, baloreak, ez, lehenik eta behin, eta balore horiek txertatu nahi izatea. Jonek aipatzen zuen, egunerokotasun bat dago horren atzetik. Orduan, transizioetan ere, elkarte anonimo batetatik, lan elkarte batetara, transizio horretan, aipatzen gendun, Josebakin, eta transizio horretan nondik gatozen, nola landu degun langileen ganako konfidantza hori, eta nola hartzen dan mezu hori, mezua atzetik izan daiteke borondate honeko mezu bat, transizio horretan, eta berdin kudeaketako parte hartzean eragin zuzena dukalako, baina nola perzibitzen du langilegoak autonomia areagotze hori. Nolabait ere, eta ez du nahi luzatzea, baina badaude korronte ezberdinak gu gure ereduan neurtu nahi izan duguna da zein eragin zuzen daukan parte hartze horrek bai ongizatean eta bai errendimenduan. Baina lehen, Jonek aipatu duen bezala, badaude ongizatea bitartekari bezala erabiltzen duten beste korronte batzuk. Orduan, zein da benetako mezua? Zein da atzetik darabilgun
zintzoa da mezua, baloreak daude atzetik, benetako borondate bat dago pertsonak ahalduntzea horretan, hor bai dago giltza, eta egunerokotasun bat landu beharra dukagu. Ez dago beste irtenbiderik, ez dago atzera bueltarik. Ongizatean inbertitzea esaten dugunean, zeuen ustez, zer ulertzen da enpresa batetik? Zer da? Langileen ongizatean inbertitzea esan dugu lehen, ongizatea ez dela giza baliabide sailaren ardura, guztion ardura dela, inbertsioa ze ulertzen da? Nola kudeatzen da auzi hau? Eta seguruna publikoaren artean ere egongo dira, parte hartu nahi dutenak utzi diguzun galdera horretan, oraino den zintzoa. Galdera egiten denean, jo dezagun baietz, zintzoa dela egiten den planteamenduan. Hipotesia eta abiatu gaitezen hortik. Zer da pertsonen ongizatean inbertitzea? Zuk horra aipatu duzu hiruki bat, pertsonan bertan, pertsonen arteko harremanetan, emaitzetan inbertitzea ere, pertsonen ongizatean inbertitzea da. Bueno, bai, alde batetik berri on bat da, hirurok gauza berdinetaz hitz egiten ari garela, ezta? Bai, ez dakit, parte hartzea ikuspegi desberdinetatik, ez? Bai kudeaketan, bai kapitalean, izaera juridiko desberdinak, ez? Lan kapitalak hemen aurkezten ari garen moduan, elkarte anonimoak, baina nik uste dut danok argi daukagula bidea zein dan, ezta? Nik uste dut hori berri ona dela. Azpimarratu nahi nuke, ezta? Hemen ez gara ari bakoitzak bere eredu desberdina defendatzen ari, baizik eta ni oso identifikatua sentitzen naiz hemen esaten ari garen, esaten ari diran gauza guztiekin, ez? Jungo naiz galderara, ez zuzenean erantzutera, baina hori azpimarratu nahi alde batetik, eta bestetik pasatu behar dugula hitzetatik ekintzetara, berriro ere. Eta hori asko azpimarratu nahi dut. Duela gutxi egon ginean, rasisodia hau da kapitalismo konstientearen aitarekin nolabait esateko, ez? Eta kapitalismo konstientea da halako mugimendu bat mundu mailan, non azpimarratzen den, lehen hemen azaldudan jonek azaltzen zuen kapitalismo eredu horrekiko aurrera pauso bat, ez? Kapitalismoak ezin duela oinarritu bakarrik dirua irabaztearekin edo rentagarritasunarekin, baizik eta haratago joan behar dula, ez? Pertsonen ongizatea kontutan hartu behar dula, eta ez bakarrik pertsonen ongizatea, baizik eta gizartea oro har, eta hor bete-betean sartzen dira trantsizio ekologiko eta beste hainbat gai, ezta? Orduan, horra dago mugimendu bat, berarekin egon ginenean, eta behatorri izan, eta gaina, fabrika erakutsi genion, eta bar, eta bera liburuak, hainbat liburu idatzi ditu, eta esaten zigun, hemen mundu guztia gaude, en el what, en el why, eta zuek zaudeten el how, ez? Eta atentzioa egiten deitzen zion atentzioa egiten ari ginela, ezta? Orduan guk, pentsatzen dugu, azpimarra jarri behar dela egitean. Esatea, asko esaten da, liburu pilo bat daude, egia da, aspaldidanik gauza hauetaz hitz egiten ari garela, baina zer ari gara egiten, ez? Orduan nik uste, azpimarratu behar duguna da, zer ari garen egiten. Eta hemen aipatzen ari garen lidergotza eta beste hainbat gaiak behar dute entrenamentua. Entrenamentua behar dute eta konpromesu bat. Eta ez bakarrik lidergotzarena edo liderrena bizek eta enpresare bere osotasunean entrenatu behar da, ez bakarrik liderra. Liderra entrenatzearekin ez dugu ezer egiten. Hori da modelo klasikoa. Lider entrenamentu bat, ematen du talentua daukala eta honek aldatuko du mundua. Ez, hori ez da posible eta gaur egun gutxiago, ez? Orduan, behar dira, pertsona guztiak entrenatu behar dira, ezta? Orduan, ongizatea bide horretatik doa. Hau da, ez da bakarrik ongizatea, zebain ongizatearen galdera bat egiten badu, lehen ikusi dugu, ezta? Aitzibarrek ongizatea neurtu dutenean eta aipatu dituzte hainbat eta hainbat faktore, baina, gu ari gara ongizatea enpresan, ez? Enpresa barruan edo erakunde baten barruan, ez? Eta ongizate horretan influentzia daukate lehen aipaturiko faktore guztiak. Lidergotza eraldatzaile bat, ez baldin badago entitate batean, erakunde batean, pertsona baten ongizatea egon daiteke kolokan.
edo balio partekatu batzuk ez palima daude, erakunde horretan balioak ez palima dira, danok partekatzen ditugun balioak ongizatearen kontra di joan alabait esateko. Eta ez badago konfiantza erakunde horretan, ongizatearen aurka di joa. Eta ez palima dago parte hartze bat, hemen aipatzen den parte hartze efektibo bat, ongizateak horrek dauka zer ikusia, eta abar, eta abar, eta abar. Orduan, ongizatea modu sistemiko batean aztertu beharko genuke. Horregatik guk egiten duguna apostua da sistemikoa da. Eta horretik triangeluarena, ez da dana kontartu behar dugu, oreka bat egon behar da. Beste transizio bat jarri ikusteko modua da hau, ez baitago ongizate arduradunik enpresa gehienetan, ez? Nori eskatzen diogu honen... Baina kultura arduraduna bai, eta hori jarri nahi dugu mai gainean, ez? Kultura arduradunak egon behar dute enpresetan. Nola, ongizatean inbertitzea enpresa eredu honetan, zure ustez, ze elementuri eragin beharko lioke? Josemi aipatu dizkigu, modu sistemiko honetan eragitea, ez dakit ezberdintasunik badagoen forma juridikoaren arabera. Nik uste dut Josemik esan duenarekin ados nagoela, ez? Nik ere uste dut sistemikoa izan behar dela. Azkenean, ongizatea da emaitza. Gauza pilo baten egiten dira eta horien emaitza, ez? Eta lehen esan duzu lanera joan behar dela ilusioz. Ongizatea ere indikadore bat izan daiteke ilusioz lanera. Benetan. Baina hori landu egin behar da, eta landu egin behar da era sistemiko batean, eta gauza pilo bat landu egin behar dira, ez? Palanka ezberdinak mentatu ditugu, danak dira garrantzitsuak, baina nik uste dut hor bebai garrantzitsua dela jendea entzutea, bebai pertsonak entzutea, pertsonei hitz egiteko guneak, hitz egiteko espazioak ematea, nik uste dut hori garrantzitsua dela baita ere, parte hartze hori indartzeko, baina lehen esan dut, hori dana garrantzitsua da eta ongizatea hortik dator, baina nik uste dut ongizatean ere garrantzia edo influentzia daukan zerbait dela ere, hori, emaitzetan parte hartzea. Nik uste dut hori ere garrantzitsua dela. Parte hartze hori alde finantzieroan ere bai. Hau da, esfortzua ez bakarrik eguneroko, ez da esfortzua, beti hitz egiten dut esfortzuari buruz, baina da eguneroko ekintzetan parte hartze hori, ere bai, bere islada izatea be bai, gertatzen denarekin emaitzetan, batzutan honetan eta beste batzutan txarretan be bai, ez? Bai. Gerta daiteke. Bai. Badaukagu oraintxe bertan adibide bat, ez? Badaukagu oraintxe bertan egoera bat, zeinetan inflazioa oso altua da, eta heltzen ari gara soldaten igoeretara zer gertatuko den, nola negoziatzen dugun, behar badago enpresa batzuek, begirada luze horretan, esan behar dutela, behar bada ezin dugu igo portzentai hau, ze badauzkagu proiektu hauek, ze begiratu behar dugu zer gertatuko den, badaude beste elementu geopolitiko batzuk horietan ez daukagu zer egiterik. Orduan, horietan ere, horrek esan nahi du ere, zuk utzi behar duzula negoziazio horretan ere kontutan izan behar duzu gertatzen ari dena, ez? Hori da kontutan izatea, gauza honak, txarrak, dana sartu egin behar da koktelera berdinean, ez? Hori ere azpimarratzekoa da, ez da? Ze batzuetan beti hitz egiten dugu kultura, konpromisoa, konfiantza, parte hartzea, eta iaia unikornio larroxak balira bezala, ez da? Izaki, baino zoragarriak, karo, alderdi ez hain ederra ere badu horrek, eta hori da hain zuzen ere, erantzunkizuna, ez da, nolabait esan da. Parte hartzearen beste alderdi hori ere, baloratzen den, ez den baloratzen, ongizatea eta parte hartzea aztertu duzu eta ikusi duzu badagoela lotura argi bat. Gutxienez, zuek jorratu duzuen lagin horretan, askotan evidentziaren kontra jarraitzen dugu kudeaketan, datuek esaten dute hala dela, baino barne zailtasun batzuk badaude, dinamikak izan daitezkenak, epe laburrak sortzen dituen
kateak nola baita esatearen, zein da zure ustez aurrerago ez joatearen gakoetako bat behintzat? Batzuetan guk esaten duguna da, konfidantza dantza badala. Bi pertsonen arteko dantza badala. Eta ekosistema edo testuinguru batzuetan, sartuaz batera guk eta haiek. Berehala entzuten dian hitzak, eta horrek atentzioa deitzen digu, ez? Orduan, alde batetik, era tradizionalean nola kudeatu izan ditugun gure antolakuntzak guk hortik gatoz, antolakuntzak, eta nola kudeatu izan dian antolakuntzak, Taylor garaitik gatoz, ez? Badia 1 urte, hau aspaldiko kontua da, ez da, baina horrela hasi gera, eta horri eskerrak gauden tokian. Orduan, nolabait ere, aitortzea horrek ja balioz dula, ez da pauso beti ere erraza. Gainera, aipatzen den bezala, langilegoei langilegoaren alduntze prozesu honek ere, euneko unean arrakasta ere ez digu bermatzen. Hau da, badaude hainbat faktore exogeno merkatuaren egoerak, inflazioak, bestea, eta batzuetan, baina erantzunkidetasun hori lantzen degunean, hortik, informazioa partekatzen degunean, autonomia ematen diogunean, helduak bezala tratatzen ditugunean, konfidantzaren altza horretan egundoko mirari bat gertatzen da. Benetako mirari bat gertatzen da. Noski, aipatzen da, eta lehen aipatu da, ez dago ongizatearen arduradun bat, baina nolabait ere, implizituki ez bada ere, badirudi badagoela errentagarritasunaren arduradun bat. Ez dakit esplikatzen ari nahi zen. Orduan, errentagarritasunaren ardura hori partekatzen hasten garenean, helduak bezala informazioa partekatzen diegunean langilegoari, beraien lan esparruan guk hortik gatoz, lanaren antolaketa horretatik, ingenieritza eskola bezala, hori da gure galderatako bat, zein neurritan lanaren antolaketa batek ero beste batek eragina daukan pertsonen ongizatean eta errentagarritasun. Hau da, guzti horiengan lantzen degunean ikusten da aldaketa, baina egunero, fededunak eta ez fededunak. Sinizdunak eta sinizgabeak. Sinizdunak eta ez sinizdunak. Eta bai, eta egunerokoa, hori behin eta berriro ere azpimarratzen ari zarete. Parkatu, azkenengo komentario bat gustatu zaidana, noski nola ez, batzuetan ez dakizkigu ez da zein galdera dian egin behar ditugunak, orduan zentzu horretan kapazitazio bat egon behar da, baina kapazitazioa esparru guztietan, antolakuntzan. Ez da lidergoen aldetik bakarrik, baizik eta erantzunkidetasun hori lantzeako orduan, ere garrantzitsua da guztiok izan gaitezen erantzunkide eta bihar ere kudeaketako parte hartze hori lantzen jarraitu ahal izateko, ezinbestekoa da kooperatiba esparruan esaten da lehenengo bazkidea. Zein da lehenengo bazkidea? Enpresa bera. Enpresa ez baldin badaukagu, antolakuntza ez baldin badaukagu, nola landuko ditugu beste palanka horiek testu inguru horretan. Orduan, erantzunkidetasun horretan, hitz egin dezagun, antolakuntza mailako ongizateaz, ez dakigu eta ez deguna izan psikologoak, ez argari norbanakoaren ongizateaz, baizik eta antolakuntza mailako ongizateaz eta antolakuntza mailako errentagarritasuna. Bide batez, bihar ere lantzen utziko digun esparru horretan, bihar guretzat eta atzetik datozen entzat. Eta antolakuntza maila sari nahi zenez, eta bukatzen dut, norbanako antolakuntza, eta lehen Javierrak aipatu duen bezala, lurraldea. Antolakuntza guztien baturen artean lurralde kultura bat sortzen da. Guk egindako ikerketa horretan, laginketan,
Gipuzkoa saiatu gera irudikatzen eta laginketa horretan argi eta garbi azaltzen dena da bide honetik goazela, pertsonen ahalduntzea, implikazioa eta ahalduntze kapitalen aldetik lantzen ditugun estrategiak abiatzen baditugu. Bidea hori da, erritmoa izan daiteke behar bada gure buruari galdetu behar dioguna, horren beste aldatzen ari den testu inguru batean, ia patxadaz eta gure denbora hartuz egin dezakegun, ala benetan garrantzitsua izateaz gainera urgentea ere baden eraldaketa hori. Publiko, hementxe zaudeten hoi, zein streamingen bitartez bat egiten ari zareten hoi, galderarik egin nahi izan eskero, txataren bidez edo esku altxatuz egingo duzu hemen, txataren bidez bada, berehala ona ekarriko dizkiate zuen galderak eta nik luzatuko dizkiet. Osake, irekita duzue parte hartzeko espazio hori eta zuentzako izango da hitza. Bitarte horretan, galdetu nahi nizueke ia eredurik baote dagoen. Bueno, fabrikan lantegietan. Goi mailako makinak behar baditugu, badakigu zea azokatara joan behar dugun, batzuk hemen etxean dauzkagu eta beste batzuk munduan barrena, baino badakigu, sektore bakoitzak zein dien bere referentziazko erakusleio. Badago erakusleiorik defenditzen duzuen eredu honetan, badago benetan ondo egiten ari denik, ez du norberaren kasua aipatzea ez dago nartuta, ez idazue rampatxo hori egin, Badago eredurik, agian ez erabateko eredurik, baino kontuan hartu eta agian ezagutzea merezi duen ereduaren zati bat, praktika konkretu bat, 8 palanka aipatu dituzu, agian palanketako baten edo bestean badago, kontuan argenezaken eredurik, esan dakoa, eta elkarrenak ere ez aipatu mesedez, elkarren adibidea ze bestera. Nik labur usten bai azue, zabalduko dut orain gontan, ni bai gustatuko litzaidake bikaintasuna lortu eta mantendu, ni antolakuntza bat ero bestera jungabe, ni bai nahiko nuke gizarte ekonomia sozialaren alde, bai, nik usteet eredu horrek, ez dut esan nahi beste eredurik ez du ni balio, ez da gutxiagorik ere, baina eredu horrek nolabait ere badauka aldez aurretik sinisgarritasun bat, ez? Aipatu diran, nagusiki aipatu diran, bi emaitza hoiei begira, bitartekaririk gabe. Hau da, pertsonak, pertsonekin, pertsonentzat, baina nola ez, enpresari gabe, ez dago beste hori, orduan, gizarte ekonomia. Ekonomia soziala, Jone? Enpresa mailan ez dago erabateko, nik uste dut adibiderik, ez? Badaude enpresa batzuk oso ondo jorratzen ari direla gauza batzuetan, beste batzutan ere ez, baina pertsonak ez gara errazak. Ze naiz eta ongizate maila bat izatea beti nahi duzu gehiago. La piramide de Maslow, no? Esaten den bezala, beti nahi dugu gehiago eta beti saiatzen gara, ahalik eta ongizatea, ez da ongizatea, hobetzen ze hori normala da, nahi izatea, ez? Baina, hor dago insatisfakzion permanente bat, eta horrekin jorratzea egunero ez da erreza, baina nik uste dut badaudela adibide onak, ez? Eta lan sozietateetan, nik uste dut jarri behar dut izenak jarri behar baditut, adibidez kudeaketaren aldetik nik uste dut adibidez Katea Legaia badela enpresa bat, da enpresa Centro Especial de Empleo, baina kudeaketaren aldetik nik uste dut oso praktika interesgarriak dituztela, palanka guztietan oinarrituta, eta adibide ona da, gero badago ezakit beste enpresa bat Grindel, badagoela Algoibarren, eta nik uste dut ere lan ikaragarria egiten ari direla, eta gainera hor bilatzen oreka lehiakortasuna eta ongizatearen bitartean, baina arazoak dituzte bai, eguneroko arazoak dituzte, eta horretan
arazoak ez egongo balira, zerraza izango litzateke guztiontzat, ez? Baina horretan ere, arazoak konpontzeko ere garrantzitsua da jarri dituzun neurriak, ez? Asko zerrezagoa da, hori, arazo batzuk konpontzea, hori komunikazioa baldin badago, espazio horiek sortu baldin badituzu, edo informazioa konpartitu, partekatu baldin baduzu, beste egoeratan baino, ez? Orduan, ezakit, adibideak badaude, 100% zaila da. Baina zurekin ados nago, nik uste dut ekonomia soziala badela adibide bat, eta gainera emaitzaldetik nik beti izaten dut zerbait Javierrek esan duela, ez? Gini indikadorea, ez? Desberdintasunaren aldeko edo aurkako neurri bat ekonomia soziala da, ez da, gu gaude hiru lurraldetan, eta Gipuzkoan, Ginia Gipuzkoan, hain ona izatea bada zergatik, hor ekonomia sozial asko dagoelako, ez? Eta orduan, nik uste dut horrelako gizarte indikadore nagusiak ere, edo indikadore nagusi horietan ere ikus ditzakegula ekonomia sozialak ere eragiten dituen zeinbait ondorio positiboak, ez? Eta, Bai, esan dizu bakoitza bere ez duela defendatu behar, baina bakoitza bere ari da defendatzen. Ezagutzen duguna. Ekonomia soziala bai, baina nik pixkat gorago jungo nintzake, ez da? Jungea beti ere, bueltatu gara izaera juridikoetara, ez da? Eta ondo dago, eta bultzatu behar da, eta Gipuzkoa eredugarri da, bai. Baina Gipuzkoako lanpostuen 85% enpresa pribatuetan sustatzen da. Beraz, oinarrituko genuke Gipuzkoako ekonomia sozialean, porrot egingo genuke egun batetik beste, hau da, dana behar dugu, eta ongi etorria ekonomia soziala, baina nik pixkat gorago jungo nintzake, eta horregatik pixka bat kultura, ez? Zer kultura azkenean, eta pertsonak, eta ekonomia sozialen kultura onuragarria baldin bada, kopiatu ditzagun gauza onuragarriak, baina kultura, enpresa edo elkarte ekonomia sozialen ere gauza onak eta txarrak daude. Izaerak ez dizu ematen, ez dizu bermatzen gauzak ondo egitea. Nik uste horre askotan diskursiboki oso ondo gelditzen da, eta Gipuzkoan oso eroso sentitzen gara ekonomia soziala hitz egiten, baina ekonomia sozialeko adibide onak eta txarrak ditugu. Orduan, hori bakarrik azpira ematen zen bestela oso lasai gelditzen gara ekonomia soziala hitz egiten dugunean, eta badirudi beste ekonomia guztia ez dakit zer nolatako ekonomia da, baina gehien bat beste ekonomia horretatik bizi gara zorionez. Gaina gera horre azaldu ditu Aitziberrek datuak, eta gera Europa mailan aurrenetakoak, ez? Hori alde batetik, bestetik adibideak bai noski, badaude adibideak, nik ez ditut emango, baina guk fabrika eraikina, nahiz eta urtarrilean ireki, fabrika proiektuarekin, ze fabrika fundazio bada, hori ez dut esplikatu, ez da adegik sustatu duen proiektu bada, baina bere bizitza propia dauka, fundazio bada, eta fundazio horrek bere bizitza dauka, eta bere struktura, bere gobernantza, eta bar. Eta hori duela urtebete eta erdi hasi zen lanean, fabrika bezala eta fabrika ereduarekin, eta hor ja dagoeneko 100 enpresa pasatu dira, baina ez bakarrik enpresa, erakunde publiko, zein hezkuntza erakundeak eta bar, ezta? Orduan, badaude ereduak, eredu peto-petorik ez dago, munduan inorrez gea peto-petoa ezertan eta beti hobetzeko gaude, ez? Orduan, badaude batzuk, pixkat aurreratu xeagoak, beste batzuk, pixkat atzera xeago daudenak, eta beste asko hasi ez direnak, ez? Orduan, gure asmoa da, Gipuzkoako eta Euskal Herriko enpresa guztiak bide honetatik hasi daitezen, ez? Hori da gure ametsa, nolabait esateko. Eta hau da, pixkat, danak ulertuko dute, kirola egiten ez duen pertsona batek, eta kirola egiten hasi nahi duenean, ez da azten maratoia egiten, ez? Azten da pixka bat esaten dio medikuak agian, hasi zaitez pixka bat ibiltzen, gero pixka korritzen, eta gero igual, ez dakit 10 kilometroko lasterketa egitezu, gero bebia, eta gero igual marato egiten zu, edo igual ez. Eta igual 5 kilometro egunean korrika egiteekin, gustua zaudez. Eta guk kulturarekin gauza berdina nahi dugu. Eta jendea hasi bultzatu nahi dugu kultura eraldatze horren prozesu horretan hastea, eta gero bakoitzak bere ibilbidea egin dezala, ez da. Gauzatxo bat, Pilar? Bai, oso lagurtze denbora agurtu dugu eta kafea bakarrik hartuko gauzatxo zaigu. bat.
eredu ezberdinei buruz hitz egiten ari gara, baina danok daukagu, esan duzun bezala lehen, parte hartzea dago gure ardatz. Parte hartzea. Eta nik uste dut hor, Gipuzkoako Foru Aldundiak egin duen lana urte askotan zehar azpimarratzekoa dela. Ze azken batean, bakoitzak nivel ezberdinetan hitz egiten ari gara, baina parte hartzea dago hor erdian. Eta hori da bermatzen duena ongizatea. Bueno, palanka bat gutxienez, baina palanka garrantzitsu bat, ez? Hori bakarrik azpimarratzeko. Oro har erakunde publikoak Euskal Herrian horren bultzatzaile direla, eta Gipuzkoako diputazioa bat, noski. Elkarlanea. Pilar, barkatu komentario txiki batekin nahiko nuke txiki. Baina itxiez, galdera labur, galdera oso hotzea da, baina erantzuna labur eskatuko izuet. Utziko izuet komentarioa, gero galdera hori konprometitu behartzeete bizkor erantzuten, ze gero bestela kafearik enduko diogu. Ez, azpimarratzea hori. Maikideak esan duten bezala, forma juridikoaz aparte, parte hartzea dela. Gure ikerketan, ikertu duguna da antolakuntzaren tamaina, forma juridikoa eta sektoreak ateratzen duten zarata isolatu egin dugu, eta edozein izan da ere forma juridikoa, edozein izan da ere antolakuntzaren tamaina, hau da, antolakuntza hundiek baliabide gehiago daukatenez, ez bagu genuke isolatuko efektu hori, hiru efektu horiek isolatuta, argita garbi azaltzen dena da, kudeaketako parte hartzea dala eragin zuzen eta positiboa daukana bi emaitzetan, ongizatean eta Publikotik egindako galdera eta labur erantzun behar badugu ere, oso luzerako joko luke. Aipatu ditugun aldaketa hauetan guztietan, eredu hauetan, helburu hauetan, euskerak ze papera du? Zein da euskeraren tokia, aipatu dugun, ingurumaria honetan, hori galdetzen digute publikotik. Pertsonak lehen aipatu dugu, hainbat faktore dituzte bere ongizatean, eta egongo dira pertsonak non euskerak ongizate handiagoa ematen dioten, eta beste batzutan agian gutxiago, eta horri faktore kulturala, bere testu inguruak eta eragina handia dauka, ezta? Baina noski euskera da beste aurrera pauso bat ongizate horretan, nola ez? Jone? Nik uste dut enpresek gehiago egin dezakegula euskera bultzatzeko, baina askotan ez da erreza, batez ere zure enpresan lan egiten dituzten pertsonak ez dakitenean, ez? Hor hezkuntza jarri behar duzu, ez da erreza badakigu, baina nik uste dut gehiago egin behar dugula eta gehiago bultzatu egin behar dugula, eta hori da guk daukagun erronkasko ditugu, baina hau da bai, bat. Eta zurekin amaitu da. Euskara ze paper jokatzen du, aipatu duzun horretan konpromisoa, konfiantza. Javierrek aipatzen zuen, ez? Gure baloreen artean, gure identitate segilua gure hizkuntza da. Eta erronka handiak ditugu, baina gure ongizatean erabateko nik uste dut eragina daukana. Orduan, rekin, bai. Sinestun, ala sinez gabea izanik ere, hortxe dago beste elementua bertara gehitu beharra dagoena. Mentiren unea da hau, zuek jasotako hitzgakoak hortxe sartu, berehala QR-a ere hortxe, hor sortzen ari dira. Denboratxoa aukiko dugu hori egiteko, ze mentiren ordua da eta kafe ordua ere bai. Hau da, elkarrekin hizketan jarraitzeko ordua beste formato batean eta beste patxada batean. 11:30 puntuan izango gara hemen bueltan, beraz aprobetxatu ondo denbora, baino altxatu baino lehen, txalo egin diezaiegun eskerrak emateko modua da eta, Jose Mediartza, Jone Nolte, urtzi mila esker guztioi. Segi menti eta